Kaixo, bideo honen bidez azaldu nahi dizuegu 2023-2024 ikasturtean zehar aurrera atara dugun sailburuordetzako proiektu honen garapen. Proiektua izan da nekazaritzako elikagaien sektore iraunkorrerako etiketa adimenduna. Bueno, jarretuko dugun gidoia, hauxe da, hasteko, parte hartzaileak nortzu izan garen, eta zein izan denen testu ingurua, zeintzuk izan diren proiektuaren helburu orokorrak, nola joan den proiektuaren garapena, ze maitza lortu ditugun, ze ondoritara heldu garen, eskuratu ditugun ezagutza horiek, nola transferitu ditugun eta transferituko ditugun Euskadiko lanbide heziketa ikastetxearen sarera, eta azkenik, gure kontaktua harremanetan jarri nahi badozue. Bueno, parte hartzaileak izan gara Derioko Nekazaritza Eskola, bertan Julen eta Katrin, Zornotza Lanbide Heziketa Eskola, bertan Asier, eta Andramari Lanbide Heziketa Eskola, bertan Gaizka eta Gorka. Bueno, zein izan da proiektuaren helburuak? Eredu iraunkor bat balioan jartzea, ezta, nekazaritza eta elikagaien industrian, eta hori lortzeko teknologia berriekin nolabait obradore eta produktorei euren kudeak eta trazabilitate eta higiene ziurtapenaren behar horiek erraztea, ezta. Bueno, proiektu honetan erabili dugu blockchain teknologia, bai, teknologia berri bat da, nahiko aukera interesgarriak eskaintzen ditu, hori informazioa modu deszentralizatu batean mantentzeko, trazabilitate bat mantentzeko, aldaezintasun propietate batzuk ere dauzka, hau da, egin den diren transferentziak edo gorrotzen den informazioa ez dago modurik aldatzeko, horrek erraztasunak ematen ditu auditore baten aurrean adibidez. Hau da, nahiko propietate interesgarriak dauzka eta baliatu gara teknologia horretaz ere proiektu honetan, bai. Bueno, esaldi bakar batetan labur bilduta, izango litzateke egin duguna, da, obradorean hainbat sentsore jarriz, blockchain sistema bat montatu, eta zuzeneko aplikazio bat diseinatu eta sortu. Nekazaritzeko elikagaien produktu bati buruzko informazio guztia digitalki kudeatzeko aukera emango diguna, eta elikagaien kate osoari edo produktei balio handiagoa emateko aukera sortzen du honek, bai. Bueno, helburuak apur bat banatuta izango lirateke, kilometro zero produktuen balioan nabarmentzeko aplikazio digital bat sortze eta implementatzea, etiketa adimendu baten bidez, irakasleak tresna digital aurreratu berrietan trebatzea, talentu berriak garatzeko lanbide ziketan, bai, hor lortu ditugun ezagutza edo garapen guzti horiek gainontzeko ikastetxe eta irakasleen esku jartzea, eta iraunkortasun ikuspegitik hurbiltasun ekoizpena eta ingurumena errespetatzen duen sistema balioan jartzeko QR kode bat sortzea eta sustatzea. Hori izango litzateke gure proiektuaren helburuen laburpena, bai. Bueno, garapena. Lehenengo fase batean, Derioko Nekazal Eskolatik identifikatu dituzte aplikazioak izan beharko lituzkeen erabiltzaileak, bai, kontsumitzaileak, elaboratzaileak eta teknikoak, bai, erabiltzaile teknikoak, auditoreak adibidez. Erabiltzaile mota bakoitzak bere ezaugarriak izango lituzke eta bai identifikatu dute prozesu produktibo batean ematen diren fase bakoitzean jaso beharko genukeen informazioa. Identifikatu dira bebai zehazki edo adibidez zehatz bat hartzearen zuku baten elaborazioan agertzen diren elementu ezberdinak, hemen ikusten dira lehengaiak, lehengaiekin zer egiten da
bueno, jaso, biltegiratu, garbitu, hautatu, gero ekipamenduaren bidez, prozesatu egiten da hori, bai, pulparen apurtzea, prentsaketa, pasteurizazioa, eta azkenean ba, produktua lortzen da, bai, eta produktuarekin ba, ontziraketa, etiketa adimentsu hori sortu, eta produktua biltegiratu. Prozesu horretan, ba, lehen esan bezala, identifikatu egin dira, ba, zeintzuk diren, nolabait biltegiratu edo gorde beharko genituzkeen datu garrantzitsuak, bai. Eta ezberdin du dira datu horiek ba, bi ataletan, alde batetik etiketa publikoan agertuko liratekenak, eta bestalde, nolabait modu pribatu batean, obradoreak edo elaboradoreak eta ba, bai, auditore batek adibidez, kontsultatu ahalko lituzken datuak. Bai, eta ba, adibidez datu horiek ba, nola kalkulatuko lirateke, bai, sentsoretatik jasotzen diren datu horiek, ba, nola jaso eta nola kalkulatuko lirateke, ba, adibidez bataz bestekoak eginez edo maksimoak lortuz, bai. Bueno, horretarako, ba, sentsorizatu egin da, ezta, hor derion dagoen obradorea, eta horre, jarri dira, ba, dispositibo ezberdinak neurtzeko, ba, bai, presiñoa, temperatura, hezetasuna, elementu ezberdinetan, eta helburua da, ba, datu guztiek bilduz, ba, gero kontsulta daitezkeen ba, daiteken informazio esanguratsua lortzea, bai. Gure hemen daukazu obradorearen planoa eta nola toki ezberdinetan ba, sentsorizatu egin dira ba, elementu ezberdinak, bai. Vale, datu horiek, bai, sentsoren datu horiek pasatzen dira, bueno, lehen pausu batean RASP berri batetara, hau da, nolabait da MQTT broker bat, ez da, datu telemetria datu horiek jasotzen dituen gailu batetara eta honen gailu honen bidez bialtzen dira ThingsBoat plataformara. Oda, ba, plataforma profesional bat bereziki diseinatuta datu horiek jasotzeko, bai. Hau izango litzateke eskema orokorra, bai, hemen eskerrean sentsoreak, sentsore hauek komunikatzen dira obradorean bertan dagoen Raspberry honekin eta ba, bertan implementatzen da hori MQTT protokola daukan broker hau eta honek bialtzen ditu datuak ThingsBoard zerbitzarira. Bai. Gero gure web aplikazioatik, bai, ba, lote bat erregistratzen denean, irakurri egiten dira datu horiek, etiketa adimenduna sortzen da, eta gorde egiten dira ba, mantendu nahi diren datu garrantzitsu horiek, ba, blockchainean. Ados. Bueno, blockchain teknologia, ze blockchain teknologia erabiltzen ari gara, ba, bueno, Hyperledger, bai, da, azkenean, hainbat, hori, blockchain teknologia barne hartzen dituen erakunde bat, eta ba, Hyperledger barruan Hyperledger besu erabiltzen ari gara. Bai, da azkenean ba, hori, blockchain FP Euskadin ba, teknikaren bidez sortu dugun ba, blockchain sare bat, eta ba, bueno, oinarrituta dago Ethereum sarean, bai, nolabait, sare pribatu bat da, baina honek albidetzen du, ba, Ethereumen txate idatzi daitezkeen
smart contract guztiak, adibidez, baliagarriak izatea edo hemen desplegatzeko, edatzeko aukera izatea, bai. Oda, erabiliko dugu, bai, baliatuko gara, Blockchain FP Euskadin sortu dugun blockchain sareaz, bai. Bueno, blockchain sare hori nola dago eratuta? Ba, bueno, hainbat zerbitzari dauzkagu eskola ezberdinetan eta zerbitzarietan badaukagu Ubuntu server, sistema eragilea, Docker containerren bidez ari gara lanean, eta sistema ezberdinetako, nodo ezberdin horietako Docker container horiek, ba, orkestatu edo nolabait kudeatzen ditugu Docker Swarm teknologiaren bidez. Bueno, hemen ikuste zakegu mapa bat, ba, gaur egun martxan dauzkagun nodoekin. Bai. Bueno, eta hemen argazki batzuk ere, ba, nola ikastetxe ezberdinetan muntauta dauden ba, zerbitzariak. Eta, ba, bueno, urrengo fase batean egin dugu aplikazioa, ezta? Hau da, azkenean guzti hau operadoreak edo produktoreak ba, kudeatu behar du aplikazio baten bidez, bai? Orduan, ba, bueno, login bat diseinatu dugu, enpresa bakoitzak ba bere erabiltzailea izango luke, eta gero behin barnean egonda ba hemen ez dira ikusten, baina joango litzateke erabiltzailea datuak sartzen, eta sartzen doan enean ba hori prozesu produktiboak edo lote ezberdinak joango litzateke sortzen, kodea norbaitek ikusi nahi badu ba hemen daukazue esteka be bai. Bueno, eta lote hori ja datu guztiekin dagoenean egiten dena da lotea erregistratu. Bai, horrek prozesu honek egiten duena da etiketa bera nolabait sortu ThingsBoardetik ba sentsoren datuak lortu eta blockchainean idatzi, bai, idatzi, bai datu publikoak kontsultatu aldirenak etiketa honen bidez, eta bai datu pribatuak, ba hori, ez direnak etiketa publiko honen bidez ikusten. Bueno, hau izango litzateke, ba QR horretara joan eskero, ba erabiltzaile batek zer ikusi dezakeen, ezta? Ba funtsean produktu horren ezaugarri guztiak, bai. Eta bestalde dago datu pribatu batzuk ba bakarrik enpresak edo auditore batek ikusi ahalko lituzkenak. Bueno, emaitzak. Ba bueno, emaitza izan da azkenean ba lortu dugula etiketa dimentsua sortzeko aukera hori, ez da aurrera eramatea, eta ba bueno, zentratu gara adibide bezala zuku baten ekoizpenean, baina baliagarria izango litzateke baia edozein beste edozein produkturentzat, bai. Ondorioak, bueno, jarraipen bat edukiko du proiektu honek datorren ikasturtean, hori puntu kritikoak kontrolatzeko aplikazio bat garatuz, eta ba bueno, azkenan helburua da operadorentzako nolabaiteko kit digital bat sortzea. Transferentzia, bueno, zentroko irakasleei, bai, gure ikastetxetan egin diegu transferentzia, apureta saldu diegu proiektua zertan datza. Formakuntzan txertatuko da teknologia berria, bai, bai Derion eta ezagutzera eman dugun beste leku batzutan, ba, interesa erakutsi dute, ba, erabili ditugun teknologietan, eta ba, ziurazki txertatuko dituzte ezagutza horiek ikasleen formakuntzan. Eta, ba, un enpresei, ez da, tresna digital honen erabilera eta aukerak azalduko zaizkie. Bai, azkenan helburua da, ba, benetako obradore batek probatzea eta ikustea ba, horrek ematen dizkion onurak eta
ba, interesa badauka, ba, benetan erabiltzen hastea, bai. Bueno, hemen daukazu harremanetarako informazioa, bai, ba, Derio Konekaz Eskolatik, Katrin eta Julene, Euren Korreoa, Andra Mariri Gorga eta Gaizka, eta Zornotzatik, Asier. Ba, bueno, hau izan da guztia, espero te gustatu izana, ba, venga, besterik gabe, hurrengora arte.